Gero, zer egin? Zeren, lehen aita da zen, nahi behar duzu, lehen etapa bezala zen, guk zer egiten alginuen horiekin. Eta orduan, Hirurogei bat eta bia ziren. Eta lau buru sortu zen, 14 sortu zen. Dozenat urte gehiago sortu zen. Orduan bakarri nintzen. Ez zen deuse neure zen hortaz eta arduratzen. Eta zer behar nuen egin, eta nik gure etxean, gure etxean hemen ere, jendea ez zen hortaz biziki asola. Eta bakarra nintzen, bizpahiru bagina bainan guti, eta lehen lana egiteko, harri hori biziki zikinduak dira. Goldia lotua zitzaioten. Eta goldi horrekin ez da jausik egitean garbitu behar dira. Entxean saietu nintzen, entxeatu nintzen, garbitzera, eta rosa, eta kanto, ez zen jausik egiten ala. Ordian, ikusia bainuen, hilarrietan, eskolarriko hilarrietan, ziren harri utzi horiek, gehienak zahalik ziren lurrean. Lurraren kontra ziren alderdiak, biziki garbiak ziren, aireik gabe eta argi gabe, eta beste alderdia goldiz bete. Horren pentsatu nuen, bi alderdiak zarri behar dituk lurpean. Ordian, trantxada handi bat egin ginuen, 50 metrana luzeokoa, eta 50 santimetra barnago lurrean, eta biziki zabal, eta hilarri biribila bezain, luze bezain zabal trantxada, han etzan ginituen, batzu berzen undotik, segidan, zarri ginituen, eta gainetik lurra. Kendu ginuen lurru guztia zarri ginuen gainetik, eta tapatu ginuen errotik. Eta hola utzi ginuen, 11 urte. Eta 12. urtean. Eta orduan, hireton eta 12an, 10 urtean, 12an hor, guai, engoitik garbituak dituk, niamuriaiken pentsatu duen, eta aspaldienen garbituak ditut. Zer egin? Hala gertaturik, Belokeko 100. urtea, 75an egin dugu, 100 urte. 1875an egin zen etxe hau, eta 100. urtean egin nuen ospatu. Eta gari hortarat zerbait egiten altzela pentsatu nuen. Eta zer eginen dugu? Nik amentsa zen beti, hilarri horik, bilakaziten berriz. Zeren galdua zuten, beren erranahia eta beren zer egina galdua zuten. Orduan, pentsatu nuen, Belokeko fraideen hilarriek egin dituela horiekin. Oiantxu bat bai nuen, behar bada, 50 harizundoekin, dena sasia zena, garbitu ginuen, sasi guzeken du, irauliez, karrakatu eta guziak, eta han belarra ere egin, eta belardi bat polita atera zen, haitzen artean. Eta han ezarri ginituen hilarri horiek, ez nola nahika, denak iuzkialde biztondari zuriak, eta lerroka, lerro horiek arrun desagertzen ziren, zeren Espainitien eta denak hola zartzen, eta alderdi guzitara atzartzen dituen, hanen bat, bertia emerta bada, belarroka alare. Eta lerroan jartzen ziren ere ikusten zinuen, lerroa bazela bana, bertzinen jarri lerroan. Erran nahi baita, jende gertzen zuten, nola nahik ezarri dituzu, ez. Zata honat, hementik soitzazu, hementik usiko duzu, ordarik hauninen direla. Ez da hori beharrena. Hantziren, salbatuak ziren, gisa batez, salbatuak ziren. Da, orduan, salbatuak ziren, bainan, itzalien ziren. Euritetan, bustizen ziren biztan dena, Euskia etortzen zelarik, itzalien egiten ziren, luzaz, udan idortzen ziren, neguan bustiak ziren, ardura, primadran ere eta bustiak alte dute, zer nangatik. Goldia heldu baitze berriz, goroldi heldu ze, eta harria, puska bat, espanimada tinkia, hura sartzen ezaio, eta neguan zartatzen alda, eta zerarekin, eta karoinarekin, orduan, hori bat, bi, airearen kutsadura.
airea kutsatua, ikaragarri kutsatua da, hirietan badakizu, eta bereziki banakien, zeren adiskide bat nuen, Bordeleko hiriaren zaintzena, harri guziak zaintzen zituena, engineera zen, eta harrik eskatu nion, eta laguntza bat, tarantzatan, sekulako arazo ditugu hirietan, harria jaten ari du, eta hirietako autoen gaza hori guziek, zikinak, eta hori guziek, demora airea kutsatua da. Aire kutsatuarek ere baditu harri horren jateko ahala badu, eta ordean nik kontseilu bat banuke zuri emaiteko, hobe dituzu harri horik hortik ateratzea. Eta bertenez fite joanen dira. Eta pentsaketa egon nintzen, baina ez luzaz, zeren kontseilu hona baitzen, eta 2000 urtean kendu ginituen harri horiek. Eta zarri ginituen aterroian. 2000 urtean. Eta hortan bukatzen da enestorioa. Zeren gero lauburu okupatu da hortaz. Lauburuk egin du. Baino tindatu duzu, ez? Baino tindatu duzu edo Isabel Tebenotek? Isabelek hori galde ginion. Zeren jadanik tindatua baitzen. Tindatu zen. Hori iholdik harri bat zen, hori erosi nuena. Harrepikatzale baitek suturra xilo zuten harrepikatzaleek. Bazakiten, bazirela amaterak, eta biztoen, eta sospuskat egiten zuten, saltzen zituzten. Eta hori ikusi nuen, eta zera Isarriko harrepikatzailea zen, binotuke, eta hori ikusi nuen, bere zeren ikusi nuen, eta hori erosiko da duzut hori, erosi nion, eta aldeginen nungo duzu, eta errantzautan, ioldikoa da. Eta izenak eta derak handira, eta biziki harri ederra da, malguroski biziki mehia da, eta gula da, baina beti ala antzen. Eta tindu beltza bazuen ono. Isabelekena izan ginen, eta hobe nidake gorri beltza sartzielako zabe da, hola izan zen. Ni pilik gabe nintzen, hori galde ginen, serbitxuat bezala, nahi duzu, eta hola egin zuen. Eta, etire, hori bakarra izan da, tindatu duguna, eta jendeari biziki gustatzen zaio tindatzea. Betiko eskualdunen usaia izan da, hilarriak tindatzea. Komuzki tindatzen zituzten xuriz eta hitzak beltzez. Ikusten dira, onolakoak, konbazioen heletako eta hilarrietan ikusten dira, klaustazpi batean, badira hiru hilarri, eta aterbien dira lakoz behiratzen dute beren tindua, eta tindatuak dira, eta arrazoin zuten, harri ere zaintzen baitzuten. Harria ere, zen bustitzen harria. Beraz, irauten zuen. Eta gainera, bazuen bere arranaia bazuen. Eta, bolita zen, eta hilarriak xuriz, eta ikusten zirelarik, xuria da, argiaren eta simboloa da. Eta argia da, Jesus egarandu, nina ez munduko argia. Beraz, simbolika aldetik, bazuen, hil horiek argian dira. Eta hilobiake, harriake, xuriak dira, nahiz eta hitzak biltzak dira, baina xuriak dira. Eskualdunak ez ziren zozoak, hori laboriak eta hori bazakiten, eta tradizionari bazen. Eta orduan hori hola egin zen, eta Johantik landa, errandutan da, bezala, hiruro hoietik goiti, laburu okupatu da hortaz. Harrek egin du lana.